1900 urtean, maiatzaren 14. egunian, Orioko herriko barraren aurrian, balia agertu zan behatzik aldian. Handia bazan ere azkarra ibilian, bueltakan zebilen joan da etorrian, ondarra harrotuaz murgiligarian, zorriak zeuzkan eta haiek botan aian. Ikusi zuten ian ala zebilela, beriala joan ziran treineruen bila, arpoita dinamitak eta sokabila, aguroek hartzeko etzan jende hila. Postreinero joan ziran patroi banarekin, mutil bizkor bikainak guztizonarekin, Manuel Olaizola eta Loidirekin, Uranga Atxaga eta Manterolarekin. Baliak egindako saltota marruak, ziran izugarri eta ikaratzekuak, atzera egin gabeango arriskuak, arkoiakin hil zuten ziran hanguak. Txalupa jiran da erdian balian, gizonek egin zuten bainaiko pelian, ikusi zuten ian hila edo itoa, lehorretik bazan bibata txaluan. Gerrilla marlodi, bustan palak lauzabal, albuetan palak di, Espainetan bizarrak beste hilera bi, horraziak bezela inzeuzkan ederki. Gorputz ezan 1200 arruan, beste 200 mingain da tripa barruak, gutxi janaz etzegon batere galdua, tinako 6 pesetan izan zen saldua. Jarri detegilaren alden, aborrela ez bada jendiari galden, bihotz ez posturikan atsegintxu gaude, koraborillo tarrak
esan beldur gabe.